atzo egun garrantzitsua izan zen. Ayer fue un día muy importante. Euskal Herria Bilduko eh, ordezkariak eta Euskerra Republicana de Kataluniako eh, ordezkariak elkarrekin bildu ziren eh, Genevan, Geneban, Suizan, akordio bat sinatzeko. Ayer se firmó un acuerdo de unidad de acción, de unidad estratégica entre Esquerra Republicana de Cataluña y Euskal Herria Bildu, en base a tres ejes de actuación conjunta en Madrid para ser más decisivos, para ser más influyentes y para ser más. Eta akordio horretan hiru ardatz hartzen dira, lehenengoa da e, eh, eskubide sozialen babesa eta eh, gure herriaren aldeko eskubide sozial horiek beti babesteko konpromesua. Bigarrena da azkenean demokrazia gehiago eta askatasun gehiago egitearen aldeko apostua, ez da normala preso politikoak egotea hogeita bat garren mendean, ez Katalunian, ez Euskal Herrian, ez da normala, eta irugarrena erabakitzeko eskubidearen alde. Para que nuestros pueblos, nuestras sociedades, estén más representadas y para que seamos más influyentes, más decisivos y seamos más. Han egongo gara guk erabaki arte. Esan bezala, zeren gure helburua ez da han egotea, baizik eta gure herria ordezkatzea. Ez gara sukursal bat. No vamos a saltar los cielos, solamente queremos representar a nuestro pueblo y defender los derechos, las libertades, las libertades la justicia social de esta sociedad.